Eskumuturreko tolestaileen isometrikoak. Aulki batean eseriko gara, mahai baten aurrean. Ukondoa 90 gradura tolestuta, eta eskumuturra zuzen. Eskugaina mahai gainean jarriko dugu, eta kontrako eskua gainean dugula, saiatuko gara eskua mahai gainetik altxatzen. Ariketa isometrikoa denez, ez da mugimendurik egon behar, ez eskumuturrean, ez atzetan. Uskurdurari 10 segundos eutxiko diogu, denbora bereko atsedenarekin. 10 errepikapen egin arte. Hatz flexoreen indartze isometrikoa. Pilota bigun bat hartu eta estutu egingo dugu presioa 10 segunduz mantenduz. Denbora bereko atsedenarekin 10 errepikapen egin arte.
Eskumuturreko muskulatura tolestailea luzatzea. Ariketa honetan, tentsioa besaurrearen aurrekaldean nabarituko dugu. Eskua zabalik eta gora begira jarriko dugu. Eta beste eskuarekin, atzamarrak aurretik heldu, eskumuturra estentziora eramanez. Ukondoa luzatuko dugu, eskumuturraren eta atzen luzapen hori galdu gabe. Posizioari 30 segundoz eutsiko diogu, eta 2-3 aldiz errepikatuko dugu.